jauna zuekin, senideok aitor ditzagun umiltasunez gure bekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin ezagun otoiuz. Garbi gaitzazu jainko guztiruna, garizumako penitentzialdian bioz berriturik, Pasko egun santuetara iritsi gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure bi eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Genesis liburutik. Israelek maiteago zuen Jose bere beste semea baina, zarzarako semea baitzen, eta soineko luze besodun egin zion. Joseren senideak ikusten zuten aita gura maiteago zuela bestea guztia baino. Horregatik gorrotoa zioten eta ez zuten hitz bate honi harentzat. Joan ziren haren senideak txikena, aitaren hartaldea larretzea eta Israelek honela esan zion Joseri. Zure senideak txikenen aldean izango dira, hartaldearekin zatoz haiengana, joan behar duzu. Joan zen beraz, Jose bere senideen bila eta datanen aurkitu zituen. Haiek urrutira ikusi zuten eta berengana iritsi baino lehen libertzuetela asmatu zuten. Eta honela zioten elkari. Horranon datorren ameslari, hil dezagun eta bota dezagun urkutzu batera. Gero piztitza batek iritsi duela esango dugu. Eta orduan ikusiko dugu zertarako izan dituen bere ametsak. Rubenek haien eskuetatik kendu nahian eta berriro aitarengana itzultzedin esan zuen. Ez dezagunin, bota ezazue kutsu batera, baina ez erantzi eskurik. Jose anaietari iritsi zenean, kendu zioten soinekoa eta urigabeko putzu batera bota zuten. Jateko eseri zirenean, ismaldar talde bat ikusi zuten urrutira. Galatatiz zetorrena, lurringaiak, erretxinak eta miraz zeramazkiten kameluetan, eta Egiptora bidea zijoa zen. Orduan Judak honela hitzen zien bere senidei. Zer irabazten dugu gure anaia hil eta arren odola eskutatuz, sal dezagun ismaldarroiei eta ez dezagun erantzi eskurik gure anai baida eta gure haragi. Merkatarriak igarotzean atera zuten Jose putzutik eta hogei zilarretan saldu ziten, eta haiek Egiptora eraman zuten. Jaunak esana. Zuk eman jauna, arnaz berri, sortu nega, miroz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotzona. Zuk eman jauna, arnaz berri, sortu nega, bihoz garbi. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien apaiz nagusiei eta herriko zaharrei.
Entzun ezazue parabola hau. Bazen etxeko jaun bat eta mahasti bat landatu zuen. Esiz inguratu, bertan tolare bat egin eta dorre bat eraiki zuen. Eta nekazari batzuei eman zien errentan eta bera urrutira joan zen. Mahats garaia etorri zenean, bere morroiak bidali zituen nekazariengana, zegozkion antzekoak jasotzera. Nekazariek ordea, morroiei heldu eta bata jo, bestea hil egin zuten, eta hirugarrenari harrika eman zioten. Berriro, beste morroi batzuk bidali zituen, lehen baino gehiago, eta haiekin ere berdin egin zuten. Azkenean bere semea bidali zien, bere baitarako esanez, izango diote begirune nire semeari. Nekazariek ordea, semea ikusita, honela zioten elkarri. Hori da oinordekoa, goazen eta hil dezagun, eta guretzat izango da ondarea. Heldu zioten, mahastitik kanpora bota eta hil egin zuten. Mahasti jabeak datorrenean, zer egingo die nekazari hoiei. Erantzun zioten, gaizto hoiei heriotza gaizto emango die, eta bere garaian ordainak emango dizkioten, beste nekazari batzuei utziko die mahastia. Jesusek esaten die, ez alduzue liburu santua behin irakurri, etxegileek baztertutako harria, berori gertatu da giltzarria. Jaunak egin du hori gure begien harri-harri. Horregatik diozuet nik, jangoikoaren erreinua zuei kendu egingo zaizue, eta uzta ekarreraziko dion beste herri bati emango zaio. Apaiz nagusiek eta farisearrek parabola horiek entzutean, igarri zioten beretzat ari zela, eta Jesus preso hartu nahian zebiltzan, baina beldur izan zioten herriari profetatzat baizeukaten. Jaunak esana. Jesusen parabola bat entzun dugu, eta baita ere gaurko lehenengo irakurgaian Joseren historioaren hasiera. Zuzen ere, bi horietan ikusi dezakegu halako paralelismo bat bezala. Jesusek parabola honetan ulertzera eman nahi die bere entzulei zer gertatuko dan berarekin. Eta Joseren istorioak ere Jesusena dakarkigu gogora. Nolabait esateko bere senidek saldu egin zuten 30 txanponetan. Ikusiko dugu Jesus ere Judasek, hau da, bere adiskide handi batek 30 txanponetan salduko zuela. Traizio hori ikusten dugu beste zeo zer lortu ahal izateko. Eta Jesusek kontatzen digu baita ere gaurko parabola hau nola baita ere esan genezake adieraziz jangoikoak bere semea bialdu duela mundura, baino salbatzera, baino batzuk edo behintzat handizkiek edo ez dutela onartu nahi izan. Hutsi da Jesusek ulertzera eman nahi duena. Eta kuriosoa da farisearrek ulertu egin zutela. Es una cosa que vemos que Jesús hablaba muchísimo con fariseos. En cantidad de ocasiones aparece un fariseo le preguntó, un fariseo le dijo, los fariseos estaban pensando y Jesús sabía lo que pensaban. Hoy fue a casa de un fariseo. Vemos que en cantidad de ocasiones Jesús aparece con los fariseos. Es decir, había un trato habitual, normal. En los momentos que él estaba enseñando venían a preguntar, normalmente para tratar de buscar alguna contradicción o algo que le dejase mal ante la gente, etc. Vemos que había unos pocos fariseos que eran a favor de Jesús y la mayoría estaban como muy en contra de Jesús. Sin embargo, a pesar de estar muy en contra, también nos damos cuenta que los fariseos estaban entendiendo bastantes cosas de lo que enseñaba Jesús. Y es una cosa curiosa. Habían entendido la misericordia, por ejemplo, cuando le llevan a la mujer sorprendida en adulterio para que fuese apedreada, ellos ya habían entendido que Jesús iba a decirles que no la apedreasen. Es decir, por eso la llevaban, para decir, ha violado la ley de Moisés, si no, no se lo hubiesen llevado. Y estaban convencidos de que iba a decir no. No sabían cómo lo iba a decir, pero estaban convencidos de que iba a decir que no. Hoy también, cuando en esta parábola Jesús les está hablando
del dueño de la vid, que manda a su hijo, que era la piedra angular, que ha sido rechazada, enseguida se dan cuenta que está hablando de él y de ellos. Están diciendo que son precisamente los fariseos los que mejor conocían la Escritura y los que tenían que haberle aceptado de una forma mejor a Jesús, los que por otros motivos distintos, por esas envidias que tenían o por lo que sea, no solo no le aceptaban a Jesús, sino que querían incluso matarlo. Y no lo hicieron antes porque no encontraban el momento. Aparece muchas veces que la gente le tenía a Jesús como un profeta, le tenía a Jesús como un maestro. Unos dicen que es Juan el Bautista que ha resucitado, otros dicen que es Elías que ya ha llegado, otros dicen que es un gran profeta de nuestros tiempos, pero todos le reconocen esta autoridad y por eso no se atrevían ese grupo de fariseos o esa mayoría, vamos a decir así, de los fariseos a actuar más en su contra, pero estaban buscando el modo de acabar con él. Pero no porque no entendiesen lo que decía, sino seguramente porque estaban entendiendo demasiado bien aquello que enseñaba Jesús. Ellos vieron cuál era la lógica de Jesús, vieron cómo Jesús, la ley de Moisés la entendía de otra manera, no podían encontrar esas, vamos a decir, contradicciones que buscaban y eso también les generaba una gran impotencia, una gran rabia que fue creciendo hasta que consiguieron llevarle a la cruz, a la muerte. Le pedimos pues a Jesús que nosotros tengamos otra actitud, que nosotros le escuchemos como nuestro pastor, como nuestro maestro, que aprendamos de él, que sus palabras nos hagan bien. Bere hitzek gure bihotzean beti eragin mesedegarria eduki dezatela. Beti eduki dezagula bihotza zabalik bere hitza bertan gordetzeko. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki, gaixorik gabe guztien alde. Goikoak indarra eman bezaien, eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita honak bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Misterio santu hauek egoki ospatzeko, eta iguzu hemen egiten duguna, eguneroko gure bizitza bete dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen hor nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu. Jangoikoa guztidun betiereko horri. Zure seme alabei denbora salbagarri hau ematen diezu, bihotzen garbitasuna garrizta dezaten. Eta horrela,
beren grina txarretatik askatuta, mundu iragankor honetaz ardura daitezen, betikoari zintzoago jarraituz. Horregatik, santu eta ingelu guztiekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Kanta dezagun nahi genuekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaungoena. Zerutan urak goretzen dute, goretzen zuen amaimena. Osana zuri zerukoietan, osana da gorantzena, ereinkatua orain da beti, gure lana datorrena. Osana zuri zerukoietan, osana da gorantzena, ereinkatua orain da beti, gure lana datorrena. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada honitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz buruz beraziko ala ogi hartu, eta eskerrak eman zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik. Hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalon berrik kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztiok kontatik. Hau bere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizkure hau nere odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogiak eta semearen kalizak dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenea joan diran gure sendeak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki Feliziano. Errukizak izkigu arren guztiok betiko bizitza itxi dezagun jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita, jangoiko al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zera, santu izan berik zure izena, etorre zure errenua, egin berik zure errenua, zeruan bezala nuberearen, emai guztu gaur kontako horiak, barkatu gure zera, gure beru ez horrein, barkatzen dut ezkero, eta ez dutetan atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, ebai duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatu
eskualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala eman jozu elizari bakea, eman batasuna, erregerizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin.
dezagun otoioz. Etiereko salvamenaren hasia dugu jauna, hartu dugu sakramentu hau. Egizu aurrera egin dezagula salvamen hori iritsi arte Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna, zuekin bereka zaintzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.